Eta funtzean bilatzen duena da, aztertu, azkeneko 40 urte hauetan, tira komikoak egunkarietan agertu izan diren hoiek, bineta hoiek, nola irudikatu duten Euskal Herriko gatazka politikoa. Orokorrean hitzezko lenguaiak badauka oso lotua, oso zorrotza, oso landua den diskurso antolatzeko modu bat. Baina aldiz binetek askoraz ere modu libreagoan adierazten dituzte ideiak. Eta adierazpen libreago hori dago sorkuntza mailan eta baita ere interpretazioan. Eta maila horretan iruditzen zaigu bi horiek zeharkatzen duen bineten joku hori bereziki interesgarria da. Binetak dauzka beste balio batzuk, sugerentzia, jotzen du esentzietara, jotzen du batzutan dikotomietara, on, txar, onargarri, arbuiagarri, legala, legez kanpokoa, egia da horrelako balio eta mugitzen dela. Baina horrela izan da ere, binetek, marrazkiek badaukate sorkuntzarako askozaz ere terrenu libreagoa, eta irakurtzen duenarentzako ere antzerako ikuspegi zabalaz eskaintzen du. Eske umoreak beti egiten du, lehen aipatu da, dislokazio joku horretan, edo parodia, edo ironia, umore zuriagoa, edo kaustikoagoa. Horien bidez, egileak behartu egiten du bere burua, gertatu denaren inguruan egiten duen interpretazioa egiten du beste ikuspegi batetik, beste begirada batetik aztertu eta gero adierazi. Hiru pausu horietan aldatu egiten da zerbait. Badago prozesu aldakor bat. Oso zaila da, imaginatzea bineta bat, jenteak esanez, pentsatu dut, jenteak sentitu egiten du. Oso sarbide emozionala dauka binetak. Bere sinpletasunean sekulako indarra. Gatazka errepresentatzerakoan bereziki binete jokatzen dute emozioetatik sartzeko, ez da emozio zentzu aseptiko eta apur bat sinplean, emozioak dira gauzak ikusteko modu oso baliotsua, oso iradokitzailea, informatzailea edo lerro ideologiko bat markatzeaz haratago, ematen dizkitzu zure barruan dituzun askotan kontraesanak, bizipen desberdinak, edo zure barruan ez, baizik eta kanpoan besteen rolea jartzeko. Umorearen bidez posible dugu hurbiltzea horretara. Umorearen bidez errezagoa delako, naiz eta kontra egon, beste jarrera batekin ikustea gauzak. Hurbiltzea jarrera positiboago batekin. Eta gero egongo zara ados, baina hurbildu zara, ezagutu duzu. Horretarako distantzia hori eta implikazioa batera datoz kontrajarriak izan arren. Oso nabarmena dela, kanpoko binetagileek nola irudikatzen duten Euskal Herria eta Euskal Herritarrak eta gertakari desberdinak oso desberdina dela Euskal Herriko marrazkilariek egiten dutenetatik. Oso desberdina. Oso ikuspegi desberdina dauzkate. Oso sujetuak ikusteko, interpretatzeko, egilea bera posizionatzeko. Askotan, guk ikusi izan ditugu metabinetak. Marrazkigileak erakusten duenean bere burua marrazkia egiten. Eta horrelakoak ikusi ditugu. Eta horietan, horrek esaten du, marrazkigileak ikusten duela bere burua testuinguru horretan, eszenario sozial horretan. Ez kanpotik, baizik eta barrutik. Eta horretan, ikusten da, batzutan zer zaila den binetagilearentzako posizionatzea, zen mingarria, zelako tristura sortzen dion, edo ze pozgarria, proposamen bat egiten duenean, eta jenteak erantzuten diola ikusita, ez da? Hor badago Joan Etorriko joku bat, baina Joan Etorri horretan zu barruan zaude. Ez, beste binetagilea batzuk egiten duten bezala, kanpotik begiratuz.